Euskara usaina nahiko urrundik garraio, Euskal Herrian eta Euskaldun guztiak garenez jaio, Santxa bezala bizi gaitezen erregabe aramaio. Lekzioi itzela, demostratu saiatuz dena lortzen dela. Trialai, laralai, laralai, dena lortzen dela. Ganadua izan ala antzu edo gandu, eta hortxe behar da nola baite landu. Baten bat ondoan dago txokilaztan du, bizitza ondan sekula ere ez da berandu. Laralai, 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 ere ez da berandu. Nesken kontua ikusita, ta Beinona etorrita, apaiza zela pentsatzen nuen guztia beltzez jantzita. Zugarriara tarteko, kantatzera bai ederto, baina ziur ezan atrebitzen, kotxonetan kantatzera. Nik hasieran ez nuen nahi, Josu kanpokin kontuz ibili, ta nirekin lasai, lasai. Mikroa entzuten bazendo, ta orain ez da joango, mikroak ere oso argi du, noiz ibili beharren ondo. Utzi